114 ikastolok, elkarrekin eta elkarlanean pertsonak hezten ditugu. Mundua eraldatzen dugu. Gu, ikastola. Biharko herria eraikitzen. Jaun-andreok, gazteok, ezain gazteok, Alezarreko Komite Olimpikotik deitu naute, ona etortzeko. Gure hain mugitua den auzo honetan ez, urtero pasatu behar izaten ditugu 11 proba, 11 arazo eta auzoko kolektibo eta pertsona guztiek ikaragarrizko lana sartzen dute beti, dena aurrera atera dadin, baina badaude alor batzuk zinetan lantalde batzuek errendimendu excepzionala izan duten eta auzoko Komite Olimpikoak hitzordu hau prestatu du hito horiek komemoratzeko, ez? Bigarrenik, Azala eta Goiara jaurtik eta eskertzea premio hau, jende guztiari, borrokatu dugulako eta berezi dugulako, uste dugu eta saria erraldoientzat! Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko. Vale, hurrengoa oso garrantzitsua da proiektuak aurrera ateratzeko diruaren inguruan hitz egiten dugunean. Matalaz, zorionak espazioaren erosketagatik. Hemen bai, no te libras, hitz batzuk. Atzo brindisa ospatu zenuten, zeo esateko horren inguruan. Espazio bat erosi duzue, erosi dugu auzoarentzat, nada que decir, ningún comentario. Matalaz gurea dela, eta hori urte askotarako eta hemendik aurrera ja izango dugula gazte guztiontzat eta txiki guztiontzat toki bat betirako. Orduan hori espazio bat dela eta... Irabazlea. AZ Komunikazioa. Gol! Ameli! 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 Mila esker guztiak elkar komunikatuta mantentzeko egiten duzuten lanagatik. Hitz batzuk, algunas palabras. Eskerrik asko denoi etortzeagatik. Eta mesedez jarri eta zabaldu gure kirol klubaren reivindikazioa. Hori pasa! Apaz eta kluba!
Bale, aurrera goaz, eta hemen txikien estena handi eta garrantzitsu bat dugula. Eta kirolku. Kurtso hau izan dela kurtso hau plazer bat, izan dela proiektu honen sorkuntza oso erraza, izan ditugu indar eta energia guztiak gure alde, eta ja gabiltzara prestatzen horrengo kurtsoa, kirol baton bat berria, eta orduan atope gabiltzara. Bueno, sin más, ha sido un curso de mucho trabajo, pero estamos muy contentas, seguiremos así, haremos más cosas, seguiremos estando en el barrio y esto no ha hecho más que empezar. Bueno, eta horiek ziren gaurko auzoko komite olimpikoak prestaturik zituen sariak, baina beti ere bukatzeko oroitu hasieran esan duan bezala guztioi eskerra ateratzen dira aurrera gauzak auzo honetan, guztiok egiten dugu lan ikaragarri bat, eta guztiok merezi dugu, igual ez olibondo urrez margotutako olibondo rama bat, baina guztiok merezi dugu palmera dorada hori, zorionak auzo bezala guztiei, guztiok sariduna gara. Lo traduzco eso del final. Ehun ikastolok, elkarrekin eta elkarlanean pertsonak hezten ditugu. Mundua eraldatzen dugu. Gu, ikastola. Biharko herria eraikitzen.